Eta plazakin nola harreman du, beste gai oso politia da ensi, galderak planteatzen duna. Nik hor ikusteko bi modu dazkat, ez? Bi modu bereiz ditut bat. Artista batek edo sortzaile batek bere piezakin hitz egiten duenean, hau da, bea aldentzen da eta hitz egin dezala piezak, edo pieza eta artista piezataz hitz egiten, ez? Eta ni urteakin aurrera, geroz eta, errespeto handiago dakat, nire piezataz hitz egitea. Hitz egin ez eta bestiek, mino ez dut nahi, pieza gehi nik esaten dutena, gehi, ez? Eta, niretzat plazan harremantzeko ariketa hor dago, ez? Pieza, zu, gizarteare bai, jasotzen zunare bai, ez? Eta ze batzutan flipatu da gelditzea, zu dakazu idea bat, eta etortzi zu beste bat, eta ulertu du beste leku batetik eta esaten zu, wow. Eta bada diferentziaik artean eta gizartean artean edo gizartean bizitzen dugun bizitzan artean, hau da. Ikusten haute ikusten, diferentzia da, esango nuke, diferentzia da gu pixkat esponitua gaudela. Gure profesioak horra eramaten gaitula. Erakutsi behar izatea eta bestian onarpenak edo bestiantzak ematen digula, ez? More likes, less likes, eta guztioi, ez? Sozialak eta guztioi, eta, hor esposizio gehiago jasaten dugula, baina ez dugu txikitatik bizi hau. Osea, ikusten haute ikusten gurasoekin, noski lehenengo gauza, eta gero bakoitzak jasan ditun traumangatik ez horregatik gehiago gutxio, gehiago ikusi joten edo ez gutxio, bere lagunekin edo gizarteakin pairatzen dugu, bizitza guztian zehar, eta horregatik